Jarduerak atala dau. Atal hau, udalekin intranetaren garrantzia handiko atal bada. Bertan, udalekin egitasmoaren barruan antolatzen ditugun praktika komunitatea, prestakuntza saioak, ikerketa lana, hizbegiaren gizarteratzea, ikastaroetarako izen emateak, eta bestelakoak jaso ditugu. Jaso ditugu kronikatxo bat eginez saio bakoitzaren ondoren, eta artxibo, argazki, bideo eta bestelakoi loturak eginez. Gainera, kiroletako lan maila izeneko karpeta bat ere badago barruan. Lan maila honek urtetan zehar egindako lanaren nondik norakoak jasotzen ditu bertan, eta EBPNren lan esparruetarako lekutxo bat ere egin dugu jarduera atal honetan. Bertan, esparru bakoitzaren inguruan udaletxeetan egindako praktika onak biltzen ditugu, eta horiek biltzen joatea da gure asmoa zuek eskura izan ditzazuen. Adibide bat ipintzearren, praktika komunitatearen karpetan aurkituko ditugu 2 urte hauetan egindako saioen kronikak. Alde batetik 2000 eta 9 urtean egindakoak, eta beste alde batetik 2010koak. Hemen eskura, hemen aurrean 2011karako egin ditugun proposamenak ikusi ahal izango dituzute. Hemen 2010ko praktika komunitateko kideak eta saioak noiz izan ziren, eta saio bakoitzaren inguruan ze eduki jorratu den, eta saioaren dataren gainean klikatuz gero, saio horretan gertatutakoaren, landutakoaren berri zehatzagoa jaso ahal izango duzue. Horrela eduki guztiekin. Sarrera modura praktika komunitatea zer dan laburbildu dugu. Praktika komunitatearekin atal guzti hauek ikusten dituzuten bezala, ikusi ahal izango dituzute prestakuntza saioekin, adibidez. Bertan, saio guztien laburpena kronika bildu dugu. Adibide bat ikusi dezakegu. Azkenengo bi prestakuntza saioak adibidez, esteka honetan ikusiko ditugu. Bertan laburbildu da saioan jasotakoa, lehendabiziko saioan eta bigarrenean, eta loturak egin dira saio bakoitzeko edukietara ere. Hau da, jardueren atala, bertan eduki guztiak modu antolatu batean jaso ahal izango dituzue. Mila esker zuen arretagatik.